zure eskutik kilometroak egin, herriaren begietan ospatzerik ikusi. Gose didenen izenean, Vatikanoa erortzen. Urteroko moduan, aurten ere Arsenalek San Juanetako areto futbol txapelketa antolatu du. Azken partiduak igandean jokatu ziren Benjamin eta Levi mailetan. Neska Benjaminen leian Intxurre A 3. postuan sailkatu zen. Izarrak 2. postuan eta Arrano Beltzak izan ziren garaile. Maila bereko mutiletan denak bat taldea 3. postuan sailkatu zen. Sutagar 2. postuan eta Suziri Beltzak eraman zuen garaipena. Alebin mailari dagokionez, Dandakak eskuratu zuen 3. postua. Ondoren, Izurdeak sailkatu zen 2. postuan eta Garaikurra Beastiarrak futbolariek eraman zuten. Alebin mutiletan, Marrazoak sailkatu ziren 3. Intxurre A 2. eta Jurre Taberna izan zen bertako garaia. Argizpi berriak ikusi.